Begoñazpi ikastolak dagoen hezkuntza proiektuak metodologia barriak ikasleen beharrizanei egokitzeko gune ikasgela eta jolastokiak be euskarri dauz. Arkitektura pedagogiko barriak, ulermen proiektuen bitarteko ikaskuntza, lan kooperatibo bizikidetza edo neska mutien arteko hartu emonei mesede egingo dutze. Gune barriak hezkuntza proiektuaren zerbitzura egongo dira. Adibidez, haur hezkuntzan daborduko badagoz, lehen hezkuntzako ikasgela pasillo jolastoki edota jantokian bebai. Apurka, bigarren hezkuntzako eta batxiergoko jolastoki eta ikasgeletan be egongo dira. Instalazioen barrikuntza, aldez aurretik hausnarketa pedagogikoa egin eta gero etengabekoa izango da. Urtebikoen proiektuan hezkuntza gunea diseinatuta dago. Honetan, Begoñazpiko txikienek adimen anitzetan oinarritutako berariazko ereduaren arabera ikasiko dabe. Giro egokian, ahozko hizkuntzaren edo emozioen estimulazioa lantzeko. Guneen antolakuntzak zirkulazio librea sese, zentzumen anitzeko tailerrak jorratzea be erraztuko dau. Akuturi ereduko saioak kalitate estandara altuz garatu zedez, psikomotrizitate gelak be egokituta dagoz. Dana dago pentsatuta. Dimentsioak, materialak, eundurak, temperatura, argiztatzea. Haur hezkuntza jolastokira edatuko da. Elementu naturalak eta artifizialak txikienek trebetasunak maila gorenean garatzeko uztartuko dira. Areatza, zuhaitzazalak dauzan gunea, bedar naturala, adibidez gogotsu eta modu ludiko baten hezitzea eta irakastea ahalbidetuko daben jolaslekua edo ikasgelatik kanpoko saioetarako armailak. Lehen hezkuntzan, gela irekiak eta ikasgelen arteko konexio sistema, ulermen proiektuetan oinarritutako ikaskuntza abian jartzeko, eszenatoki paregabea izango da. Ikasleek ezagutza taldeka erosotasunez eta material egokitua erabiliz ikertu zein partekatuko dabe. Hezkuntza proiektu honetan gardentasuna, trenkadak kentzea, beirate handiak ezinbestekoak dira. Honegaz guztiagaz, opakutasuna saihestuko da, komunetako konketak be agerian egongo dira. Irakaskuntza motibatzaileera gonbidatuko gaituen guneak sortuz. Hau guztia agoran be antzemango da. Plaza ireki honetan, ahozko adierazpena landu eta proiektuak aurkeztuko dira. Edota jantokia, hau elikadura osasungarria izateko egokituta dagoanez, umeek mai biribietan hartu emonak garatu bitartean, jateko plazerraren esperientzia izango dabe. Bigarren hezkuntzan eta batxiergoan, laborategia bezalako instalazio barriak doguz, beharrezko tresnak hornituta eta lehen baino hobeto argiztatuta. Azken baten, nazioarteko batxiergoko bitarteko ikasketen programaren metodologiara egokituko dira. Dana dela, jolastokian erabarritzak jarraitu ingo dau, jolas ordua be hezkuntza proiektuaren oinarri baita. Ondorioz, jolasa sozializazioa, gorputz hezkuntza edo atsedena hobetu ingo dira. Beraz, DBH eta batxiergoko jolastoki barria kirolerako zein ikasleen hartu emonetarako lekua itxiz, askoz gozagarriagoa izango da. Egingo doguzan hobekuntzen artean, lorategiak, atseden hartzeko guneak edota jokaleku barriak izango duguz. Lehen hezkuntzako jolastokiak bustitzea ekidingo daben estaldura barria izango dabenez, hobetu ingo dira. Beraz, jolas ordua atseginago egiteko gune egokiak sortuko dira.